Eskerrik asko etortzeagatik eta neuri ordu erdi entzuten egoteagatik. Zaja barrengana, Ziningartek enpresatik, eta Ikerrek esan duenez, mugikortasun plan honetan udaletxeari lagundu diogu, hartu behar diran edo pentsatzen dugun hartu behar diran ekintzak apurbet jorratzen, diagnostiko bat egiten, ointxe ikusiko dugunez, eta diagnostiko horren inguruan ekintza plan bat ateratzen. Zuzenean joango naz edukira, hemen ikusten dozuenez, lehenik eta behin, Zarautzen ematen den mugikortasunaren diagnostiko bat egin den du. Diagnostiko hori motordun ibilgailuena, bizikletena, oinezkoena, garraio publikoarena, aparkalekuena eta salgai banaketarena. Igual ezakit salgai banaketa horretzen da, es reparto de última milla de mercancías. Eta horrekin, ekintza plan bat prestatu dugu, helburu jakin batzuekin, jarduera ildo batzuekin, eta ekintza proposamen zehatzekin. Gero gara, apurtxu bet, mugikortasunaren diagnosiaren helburuz hitz egiten, ezta? Komentatu dugunez, 6 atal ezberdinetan egin dugu azterketa hau, eta leku batetik hasteagatik, motordun ibilgailuen azterketaren inguruan, atera ditugun ondorio hori garrantzitsuanak, esango genuke direla, herrirako sarbideak direla, ekialdetik eta mendebaldetik, ibilgailu gehiegi ibiltzen direla herrian zehar, hau da, euren esaten dena origen destino, bien origen, bien destino, nondik irtetzen diren eta nora joan gora duten Zarautz barnean ez dela, baina hala ere Zarautzetik igarotzen direla, ideia argia daukazute, N634 errepidetik, hori arazo nahiko mardula da, eta beste alde batetik, naiz eta adibidez euren helmuga Zarautzen barruan egon, adibidez poligonoetan, hortik kamioiek eta egiten dituzten ibilbideak, bagian ez direla ibilbiderik aproposenak euren lekura heltzeko, ez? Hortaz aparte, ikusi dugu hainbat kaletan kotxek erabiltzen duten abiadura gehiagizkoa da. Horren inguruan ikerketa bat egin zen, beste enpresa batek egin da, eta datu horiek begiratu ditugu. Eta, baina uste dut, datuak begiratzeaz aparte, zuek edozein egunetan kaletan, Zarautzko kaletan ibiltzen zarenean, ikusiko dozuela autoak azkarregi doaz. Eta azkarregi doaz, hainbat faktore ezberdinengatik. Baina esango nuke, faktore horien inguruan, badaudela pare bat nahiko argiak edo batez ere kale batzuetan nahiko kale zabalak direla eta inongo kale horietan erabiliko den abiadura moteltzeko hartu daitezken neurri ezberdinak ez daudelako, ez? Azkenean kalea pentsatu Gipuzkoa kalean, Araba kalean, horra N634ean. Azkenean hor zelan ibiltzen diren autoak ez daukatela oztopo gehiegirik. Harin juteko horrek ere kotxea erabiltzen dozunean, neunaz lehena, esango dut, oztoporik ikusten ez dozunean, harinago joateko joera hartzen dozu, eta orduan, esango dut, era nahiko inkonstientean egiten dozu, baina hala da, eta horren inguruan ikusten da, abiadura gehiagik erabiltzen da, ez? Eta horrek ematen duen, ez bakarrik gauza konkretuan esango dut, azkenean filosofia moduko bat dela, ez? Eta hor, kotxea ikusten dela, elementu garrantzitsuena moduan. Hau da, kotxea ikusten dugu, espazio publikoaren errege moduan. Eta hori aldatu behar da, eta hori aldatu gura da, eta ikusiko duzu gero ze helburu eta ze jarduera hildo pentsatu ditugun joera hori apurbet aldatzeko, ez? Bizikletaren azterketaren inguruan, esan beharko genuke, Zarautz badala herri bat
esango nuke, Euskadi osoan ez dagoen herri bat. Esango dut, bizikleta asko erabiltzen den herri bat dala. Hortxe jartzen dugu ez, joan etorrien 122. Hori ez da, bueno, ez dut herriz herri begiratu, baina ez dut uste beste herririk dagoenik Euskadin hori gertatzen dana. Hori zarautzeko balore bat da, horrela ulertzen dugu, eta horren inguruan antolatu behar den mugikortasuna oso kontutan hartu behar dau datu hori, ezta? Gero, gazteek bere egunerokotasunean bizikleta erabiltzen dute. Zarautzeko mugikortasuna argazki bat dauka, 2022an, baina hortze sartzen dira, 10 urtetako pertsonak, 20 urtetako pertsonak, 40 urtetako pertsonak, eta 80 urtetako pertsonak, eta 80koak be. Baina gazteek gehiago erabiltzen dute bizikleta. Institutura joteko, ikastorara joteko, euren egunerokotasunean. Hori saiatu behar gara, uste dut, urteak joan ala, mugikortasun mota hori jarraitzea. Pertsona horiek bizikleta erabiltzen jarraitzea. Eta horterako herriaren mugikortasunari bueltatxo bat eman behar zaio. Gero, oso garrantzitsua, bidegorrietatik eta bidegorrietatik kanpo. Bizikleta herri osoan erabiltzen da. Eta hori oso sintoma hona da. Ezin dugu pentsatu bidegorrian bakarrik erabili behar dela bizikleta eta ondorioz bidegorri gehiago egin behar dirala. Baizik eta bizikletek errepide hartu behar dutela. Hori da jarraitu behar den ildoa, hori da uste dut hurrengo urteetan jorratu behar den esparrua. Eta, baina gauza horiek ez dira edozegatik gertatzen. Eta 122 hori gertatzen bada zarautzen da, beste faktore askoren artean edo beste faktore batzuren artean, egindan trebakuntza eta sustapen lan marrulagatik. Hau da, hemen atzean dauzkat teknikariak zenbat urte daramatzate, horitze esaten zidaten, lehenengo segurtasun 2010an hasi zenutela, ezki 10 urte dira. Jontzaitezte beste leku batzuetara bilatzen, non udaltzengoa dabilen halako gaiak jorratzen 2012 urtetik. Baten bat ziur aurkituko duzuela, baina gitzi izango da. Edo agian hirigune handietan ez, Bilbon Gasteizen, baina era testimonialago batetan egiten da azkenean hiri handiagoak direlako, baina hemen lan sistematiko bat egiten da eta herriaren leku guztietara, esparru guztietara, ikastetxeetara heltzen da lan bat. Eta hori gero kalean islatzen da. Oinezkoen azterketaren inguruan, oinezkoentzako gero eta esparru gehiago egiten dira herrian. Leku batzuetan segurtasun ez apurbet dago, baina esango genuke nik ustez ezaugarririk nagusiena dela, oinezkoen esparru batzuk edo asko irla moduan daudela. Hau da, euren arteko konexiorik ez dagoela. Orduan, zeu oinezko moduan egon zaitezke leku batetan, baina gero leku batetik bestera joateko oinezkoentzako ibilbideak ez dira hain, hor mosketa batzuk daude eta horren inguruan lan bat egin behar da. Eta, gatazka puntual ibilgailu eta bizikletekin, hori egunerokotasunaren gauza bat da, baina egia da, horren inguruan refleksio bat egin behar dela, uste dut edo guztio buruan eukiko duzuela malekoiaren inguruko gatazkak, ez? Bizikletara ebili behar den, ez den erabili behar. Horren inguruan, gero ekintza plana ikusiko dugu, baina nire ustez gauza bat argi eduki behar da. Esparru bat konpartitzen denean, ezinezkoa dana da, esparru horren barruan batzuk 4 kilometro orduan ibiltzen, gutxi gora bera ibiltzen garenean, 4 kilometro ordura ibiltzen gara, geure abiadura hori da, eta orduan, pertsona batzuk badaude 3-4 kilometro ordura ibiltzen,
ezin direna da, bizikletak egon 30 km/h eta kotxeak 60 km/h. Hori, esparru hori denok ulertzen dugu ezinezkoa dela. Autopista batetara jartzen zarenean zer ikusten duzu. Traktoreak ezin direla autopistatik joan. Zergatik, ezin dozulako 120 km/h doazen ibilgailu batzuk, 30 km, ez dakit traktore bat ze abiaduretan jotera, 30 km/h, esparru berdina ezin dabe konpartitu. Orduan, eta logika horren inguruan zer dago? Lehenik eta behin kotxeari mantsoago joan behar dela ulertu alizatea, ezta? Kotxea mantsoago joan behar da eta bizikleta espaloitik juteterenean mantsoago joan beharko da. Azkenean, esparru bakoitzean agenterik ahulena defendatu behar dugu. Garraio publikoaren inguruan esango genuke, aukera zabala dagoela, hiri arteko erabiliara nagusi dela, hau da, garraio publikoa erabiltzen dela, batez be, Zarautzik kanpora joteko edo kanpotik Zarautzera etortzeko, eta barruko mugikortasuna badagoela hiriburuaren bitartez, eta bere erabilera badauka, baina, ez dela erabilpenik nagusiena. Eta gero batez ere poligonoetarako erabilera gutxi egiten da. Eta horrek beste azalpen batzuk ditu, ordutegien azalpenak, gero jendea hori argi eduki behar dugu. Edonork aparkatzeko lekua aurkituko badago, eta gainera aparkatzeko leku hori debalde bada, ez badago ordaindu behar, oso zaila da jendeak kotxeak etxean uztea. Etxean edo kalean edusten den aparkatzen duen lekua. Jendeak kotxea erabiltzen dugu, baldin eta ez badugu ordaindu behar eta aparkalekua aurkituko badugu. Eta hori, esango genuke, egia unibertsal bat dela eta horren aurka lan egin behar dela, baina horrek limite batzuk ditu. Eta, pertsonak garen modukoak garelako, ezta? Aparkalekuen inguruan, esango genuke, aparkaleko eskaintza orokor nahikoa dagoela. Autoa garajetatik kanpo aparkatzeko joera bat dagoela, jendeak naiz eta garaje bat eduki, kotxeak kanpoan uzten dau, baldin eta lekurik badago, residente, azkenean egoilarrek lekua dagoelako eta eroso egiten zailelako, eta horrek lekua bestentzako lekua murrizten dau. Baina, uste dut aparkalekuaren azterketaren inguruan argi eduki behar dugula nortzuk diren egoilarrak, nortzuk etortzen diren kanpotik, nortzuk dira egoilarrak neguan eta nortzuk diren egoilarrak udapartean, hori uste dute zuek edo neu baino argia edukiko dozuela, eta, mupe eskaintza nahikoa dagoela, basango genuke ze batzutan polemika sortze dira horren inguruan, jendeak asko ikusten ditu plaza horiek eta ez ditu ikusten kotxeekin aparkatuta, baina leku horien logika da, gehienetan kotxerik ez egotea. Azkenean norbaitek erabili behar badau, erabiltzeko aukera izan desan. Ez da kotxe bat 10 ordu bertan aparkatuta eukiteko. Leku askotan ez dut diate, nire herrian, bat daukat udaletxearen aurrean edo neuretxearen aurrean eta inoz edo oso gutxitan erabiltzen da. Hori da leku horren zereak itxe erabiltzea. Behar denerako erabiltzea. Eta beste batzutan, inor barik egongo da. Eta salgaien banaketaren inguruan, goranzko joera argia daukagu, hori uste dut oso gauza garrantzitsua dela eta gorantz egingo duen tendentzia bat denez, pentsatu behar dela zer egin behar dan herri bakoitzean salgaien banaketaren inguruan. Hiri handietan hori arazo nahiko mardula da eta buelta handiak ematen ari zaizkio, baina hor datu zehatzak edukiteko zailtasuna argia dauka. Batez ere, lan hori egiten duten enpresen, zaukatelako gogo gehiegirik euren informaziorik emateko. Azkenean ulertzen dabe, lehenik informazioa ematen badabe, bigarren pausua izango dela horren inguruko tasa bat jartzea, ordaintzeko joera bat egongo da, eta orduan neure lana zailduko dute. Ulergarria da, baina horren inguruaren ere buelta eman behar zaio, Zarautz bezalako herri batetan adibidez, egin daiteke
merkantzia guzti horiek leku batetara jotea, konsolidazio zentru batetara, eta hortik herrira banatzea bizikleta elektrikoekin beste moduko kotxe edo furgoneta elektrikoekin, horren inguruan buelta bat eman behar zaio. Eta hor datu batzuk jartzen ditugu, ikusi dugunagaitik, suposatzen dugu Zarautzen 50 ibilgailu baino gehiago ibiltzen direla egun osoan zehar bueltak ematen. 50 kotxez dira inbeste, baina zenbat zirkulazio egiten dituz. Hori da, kontutan eduki behar dana. Eta horrek esan gura du, 10 tonatik gorako isurketak egiten direla, CO2, NOx, eta hainbat parametroren inguruan. Gutxi gora bera da, hori da, Zarautzeko mugikortasunaren argazkia. Eta argazki hori hartuta, pentsatu beharra dugu, ze ekintza plan burutu behar dugun. Eta ekintza plan bat egiteko, lehenik eta behin, pentsatu behar dugu, zer buru hartu behar ditugun, ara heltzeko, ezta? Azkenean, eta orduan, geuk zortzi hartu ditugu. Limitar la circulación de vehículos ligeros. Uste dut, hori edonork ulertu behar duela, temus bat egiten denean, azkenean, kotxeen inguruan, politika bat egin behar dena, kotxea ditxiago erabiltzeko, zirkulazio ditxiago egoteko, kanpotik etortzen direnak ere leku jakinetara juteko, eta halako zirkulazio gehiagirik ez egiteko herriaren barruan. Azkenean izurketa gehiago egiten dira, ez behar gehiago gertatu daitezke, eta azkenean politika guzti horiek ordenatu behar dira, ez? Bigarren helburua, ibilgailu astunen trafikoa erigunetik kanpo desbideratzea. Uste dut hori, gero ikusiko dugu zelan egin daitekeen, baina uste dut horrekin denok ados egon gaitezkela, ez? Kamio gehiagik biltzen direla, MS-lauaren lautik zehar. Gero, hirugarren helburua, ibilgailuekin ere erlazioa daukana ez, azken milako banaketa hobetzea. Politika guzti horiek hobetu behar dira, gaur egun pentsatu jarriko dut halako, Amazon buruz hitz egin dugu, hitz egingo dut. Amazoneko furgonetak ikusten dituzu, heltzen dira, 5 minutu gelditzen dira, batzutan edo askotan karga-deskarga lekuetan jartzen dira, eta azkenean jungo dira etxe batetara mobil batera matera. Ezin da Samalanentzako leku batetan furgoneta hori gelditu. Eta ota leku batetan uzten badau, 5 minutu uzten dau, ez dau ordaintzen eta badoa beste leku batetara orduan. Herriaren infrastruktura osoa jartzen dugu bere zerbitzura. Horren inguruan refleksio bat egin beharko da eta pentsatu beharko da nola egin daitekeen halako politika bat, ez? Ointxe, plana amaituta eta beranduago, baldin eta begiratzen baduzuen Bilbok atera dau bere ota berriztatzeko konkurtsoa, ez? Eta ordenantza aldatu dau eta hor ikusten dira esparru batzuk eta neurri batzuk pentsatu dituztela horren inguruako politika bat egiteko. Ointxe hasi behar dira, azten direnean, 2023 urtean, baina horrekin zer esan gura dut. Barron inguruko refleksio bat ere badagoela, eta Samalanekin, azken milako Samalan lan horiekin, politikaren bat bilatu behar dara. Laugarren helburuan, hirigarraio publikoko geltokien irisgarritasuna. Garraio publikoa erabiltzeko oso garrantzitsua da irisgarritasun on bat egitea herrian zehar. Irisgarritasun, gazteleraz jartzen dugu, accesibilidad batzutan badaude palabra batzuk igual ezagutzen ez direnak, ez? Eta irisgarritasun hori alde batetik
Zarautzeko herrian, baina poligonoetan ere. Eta horri buelta bat eman behar zaio. Bosgarren helburua, oinezkoen dentsitate handiko eremuetan, oinezkoen eta txirrindularien arteko bizikidetza hobetzea. Hor, beti hitz egiten da bizikletaren inguruan eta oso egokia dela jendea bizikleta erabiltzea, eta egia da, baina kontutuan hartu behar da, oinezkoak eta bizikletak esparru berean daudenean, oinezkoak direla agenterik ahulenak. Eta horiek babestu behar ditugula. Seigarren helburua, oinezkoen mugikortasuna bultzatu. Korridoreak egiten, ez? Lehen hitz egin dugu, diagnostikoan esan dugu, oinezkoentzako esparruak daudela, baina esparru horien konexioa ez dela guztiz egokia, ez? Eta horren inguruko refleksio bat egin behar da, eta helburu moduan hartu dugu konexio horiek hobetzea. Zazpigarren helburua hiriguneko mugetan aparkatzeko kudeaketa optimizatzea, ez? Plazak birbanatuz, egoiliarrentzat bakarrik diren aparkaleku berriak zehaztuz. Azkenean, zuek mugikortasun bat daukazuen neguan, beste bat daukazuen udan, eta politika batzuk eraman behar dira horien inguruan, eta zarautzkoak ez garen, zarautzera etortzen garenean, azkenean gura dugu, edozein lekutan aparkatu, hondartzatik hurbil, horien inguruko politika bat eraman behar da, ez? Eta zortzigarren helburua, hiriko trafikoak eragindako energia kontsumoa eta ingurumen inpaktuak murriztea, ez? Batez ere atmosferarako kutsatzaileen isurketarekin. Hau azkenean helburu bat da, helburu orokor bat, baina beste helburua jorratu da, helburu horretara ere heltzen zara. Hauek badira helburuak, baina neuri beti garrantzitsuagoak edo interesgarriagoak iruditzen zaizkit jarduera ildoak eta hemen jarri ditugun bizikidetzarako jarraibideak. Eta horregatik beti kasi gonaz, ez? Directrices para convivencia entre monos. Apur beti hitz egin dugu horren inguruan. Bizikidetza, errespetua eta empatia sustatu. Eta horrek zer esango gura dau? Modu babesgabeagoa ahaldundu. El empoderamiento del modo más vulnerable. Hau ez da agente honen eta agente txarren arteko burruka bat. Gainera, nire ustez, hori ez da egia zen, ni 24 ordutan zehar, batzutan kotxe erabiltzailea naz, beste batzutan bizikleta erabiltzailea naz, eta beste batzutan oinezko erabiltzailea naz. Horrek esan gura du, ez dala pertsona bat, ez dala leku batetan klasifikatu behar. Baina azkenean, zer egin behar dugu? Ahulena dena, babestu. Eta plan horrek, baldin eta esango nuke ezaugarri bakar bati buruz hitz egin beharko banu, ezaugarri hau litzateke. Horretarako, babesgabe hori ahalduntzeko bide bereizketak saihestu da. Hau da, ze pertsonen buruan jarri behar zarete. Neu, errepide bat badaukat kotxearentzat, pentsatzen dut, errepide horretan, neu bakarrik kotxe erabiltzaile moduan joan behar nazela. Eta bizikletak hortik kanpo egon behar dira. Bidegorri bat daukadanean, pentsatzen dut, bidegorri horretan zehar, neu bizikleta erabiltzaile moduan joan behar nazela, eta inor ez da lardian sartu behar, eta orduan harin joango naizela. Ideia hori alde batetara utzi behar dira. Eta zelan uzten dira alde batetara? Bizikletak errepidera eraman da, jendeak ulertzeko. Bizikleta errepidearen erabiltzaile legitimoa dela, kotxea danaren moduan, eta espaloitik ulertu behar dana da oinezkoa dela, bizikleta be
erabiltzaile legitimo bat da, baina oinezkoen mugikortasunera moldatu behar direla. Hau da, euren abiadurara moldatu behar direla. Eta leku bakoitzean, agente ezberdin bat ahaldundu behar du. Eta, bueno, egia gabe, ahalduntze horretan, kotxea ez dugula itxona ahalduntzen, baina uste dut nahiko ados gaudela guztiak, kotxearen papera beste bat izan behar dela, geure hirietan, gainera ez da geure gomutazio bat, baizik eta Europa osoan zehar dagoen politika modu bat. Jarraibide hauekin, jarduera ildo batzuk atera ditugu. 7 dira eta batzuk dira zirkulazioaren inguruan, beste batzuk jarduera logistikoaren inguruan, aparkalekuaren inguruan, garraio publikoaren inguruan, bizikletaren inguruan, oinezkoen inguruan, eta gero jarduera osagarri batzuk non oso argi beste jarduera guztietan influentzia dutenak, baina azkenean ez direla trebakuntzaren inguruan eta egiten dan lanaren ikastetxeetan egiten dan lanaren inguruan, azkenean lan hori beste hildo guztietan ikusten da. Beraz, jarduera osagarri moduan sartu ditugu 7. hildo batetan. Gero hemen, uste dut ja, nahiko hitz egin dodala eta, igual galderak egiteko ordua badala, eta, jarri ditugunak azkenean dokumentu honetan dira, planteatu diren akzio ezberdinak, ezta? Zirkulazioaren inguruan, azkenean horrealde bakoitzean badaukagu jarduera logistikoaren inguruan, aparkalekuaren inguruan, garraio publikoaren inguruan. Esango nuke, jarduera hildo bakoitzetik gauzarik esanguratsuenak. Gero bakoitza petatuko da zeintzuk diren esanguratsuenak. Baina, zirkulazioaren inguruan azkenean NS3lauko zirkulazioarekin zehozer egin behar dela, eta horretarako planteatzen dira, bai errepidean bertan, baina beste politika batzuk errepidetik kanpo. Hitz egiten dugunean, AP8aren peaje hori kentzea, Zarautz eta Zumaia artean, azkenean zer gura dugu, kamioiak hortik ibiltzea eta ez Zarautz erditik, ez? Hori egia da, ez dela udaletxearen almen bat, baizik eta udaletxeak negoziatu beharko duela, almen hori duenarekin, bidegirekin eta azkenean foru aldundiarekin. Baina hori da idearik garrantzitsuena, ez? Gero, logistikaren inguruan, Centro de Consolidación y Reparto Última Milla, azkenean politika bat erabili behar da, ez dakigu zenbat Amazoneko zenbat ez dakit ibiltzen diran, ez dakit zeineko MRV-ko zenbat, azkenean zer egingo dugu. Leku bat jarri, sama guztiak araeltzeko, eta gero modu sostengarriagoetan, Zarautze barnetik, gai horiek banatuko ditugu, ez? Aparkalekuaren inguruan, uste dut, Zarautzen erdian, azkenean, Zarautze urbanoaren eraldaketa bat burutzen ari dela, eta horren inguruan, aparkalekuen eraldaketa bat ere egon beharko dela, eta beste neurri batzuk, nahiko zehatzak, autokarabanen aparkalekuan kudeaketaren inguruan. Mugikortasunaren inguruan, garraio publikoan, pentsatu dugu, azkenean, hiribusak eskaintza bat egiten da, baina lurralde gozeko autobusek be, herri barrutik euren ibilbidea egiten dutenez, txarto ez legokeela, edozein erabiltzaileek hiriaren barruan be, lurralde guz hori erabili ahal izatea, ez? Eta gero industrialdearekin, garraio publikoaren inguruko hausnarketa bat egitea, hiribusaren konkurtso berria be, konzesio berria atera behar da, eta horren inguruan ateratzen den kontzesio berri horretan be, horren inguruko refleksio bat egin ahal izango da, zerbitzu berria zein izango dan pentsatzeko, ez?
Bizikleten mugikortasunaren inguruan, Maleko jarren ordenantza aldatu, iparraldetako alde eta ekialde mendebaldeko bizikletaren ardatzak sortzea, uste dut hori oso garrantzitsua dela. Mugikortasun modu hori sustatu behar bada, ardatz esanguratsu batzuk bilatu behar dira, bizikletak erraz joteko leku horietatik. Horrek ez dago esangura beste lekuetatik ezin direla joan. Baina ibilbide argi batzuk egoteak beti ere laguntzen da bizikletearen erabiltzaileari gehiago ulertzeko bizikleta erabiltzeko aukera zabala daukala, ezta? Oinezkoen mugikortasunaren inguruan, oinezkoentzako espazio lagunkoiak sortu eta pasabide jakin batzuetan eta, apurbet konfliktiboak edo diren horren pertzepzioa dagoen lekuetan proiektu zehatzak egitea. Ekintza osagarrietan, prestakuntza egitea. Ez behartasaren neurgailu espezifikoak pentsatzea, uste dut hau nahiko garrantzitsua dela. Euskadi osoarentzat neurtzaile batzuk erabiltzen dira, baina zarautzen dagoen mugikortasuna kontutan eukita, bizikletak duen garrantzia kontutan eukita, garrantzitsua litzateke neurtzaile berezi batzuk bereiztea. Horren inguruan, azkenean plana aurrera ateratzen den bitartean ikusteko mugikortasun horrek ezbeharren inguruan aplikazio horrek ze evoluzio da. Eta, uste dut, nahikoa hitz egin dodala, eskerrik asko, eta mesedez, gura ikuson galdera guztiak egin. Pasatu naz? ¿Una pregunta al respecto? Sí, quería hacer una pregunta, igual es porque igual se me ha escapado y no lo he visto. Has comentado que la nacional, el sacar el tráfico de esa nacional es muy importante para que no pase por el pueblo. Y has dicho que no es competencia.